Kaixo, bueno, Usansolotarrok dakizuenez lortu genuen desanezinoa behingoz, azaroaren 23an. Karo, danok dekogu buruan, desanezinoa lortute, baina orain zer, hainbat gauza entzuten dira, ez dakigu ze paseko dan, galdakori ze paseko jako, gaina zen, marraskitxo honekin azaltzera, harin eta erraz. Orain pasauko dana, eta pasa behar dana da, Bizkaiko Foru Arauak alan esaten duelako, Bizkaiko Foru Aldundiak deitu behar dauela, hau da, konbokatu behar dauela kudeaketa batzorde bat. Zer da kudeaketa batzorde hori? Usansoloko udala izango litzatekeen batzordea Usansolo kudeatu ahal izateko. Hau da, udal funtzioak hartuko lukeen batzordea izango litzateke. Zelan osatuko zen? Azkenengo udal hauteskundeen emaitzen araberako kideekaz. Hau da, Usansolokoak kontutan izan da bakarrik, 8 kide UHtik, kide batea bildutik eta 2 kide EAJtik. Guztire 11. Segaitik 11? 11 izango direzelako biztanle kopurua dala eta Usansoloko udala osatuko duten zinegotzi kopurua. Orduan, aldundiak orain eta horren zain gaude, deitu behar dau kudeaketa batzorde hau, kudeaketa batzorde hori hasi daiten lanean, udaletzean pentseetan, teknikaritan pentseetan, eta Usansolo apurka-apurke kudeatzen joateko. Aldundia behatuko da batzorde hori zelan joango da aurrera, apurke trantsizio zeran joango da batzorde bat izango da, eta aurrekontua ere edukiko dauen batzorde bat izango da. Noiz arte funtzionatuko dau batzorde honek? Batzorde honek funtzionatuko dau hurrengo udal hauteskundeetara arte. Segaitik? Hurrengo udal hauteskundeetan berez alderdiek aurkeztuko direzelako eta bertan alderdiek hartuko dutelako udala. Hori holan izin behar da, bai ala bai, eta horren zain gaude. Honek zer suposatzen dau galdakontzako? Ez ebez, ez eukin beldurrik. Lagunek izango gara, oso lagun honak, baina galdakontzako ez dago inolako eragin eskasarik edo negatiborik. Segaitik, langileengan Usansoloko desanezinoak ez dekolako eraginik. Hau da, langile berak jarraituko dabe lanean Galdakoko udaletzean. Hemen, batzorde mistan adostu gendulako, soilik 3 langile pasako direz Usansoloko udaletzera, baina Usansolon lanean dauzelako, dala liburutegian dagoen langilea, eskolako atezaina eta txapelenan ditugun langileak. Eta zinegotzi kopuruaren aldetik ere, lasai, Galdako mantenduko da orain arte egondan moduen, Udaleatzean ez da ezer aldatzen. Udala jarraituko da, udala iziten, kopuru beragaz, bai langileen aldetik eta bai zinegotzien aldetik. Hala dinolako, 85ko lege organikoak, 20.000 eta 50.000 arteko biztanle kopuruet duan udalerria, 21 zinegotzi, orain arte eukin dauen bezala, jarraituko dauzelako iziten Galdakok. Honen paraleloki, egie da askotan entzun dugu, inpugnazioa, errekurtsoa, itzoin inbida, ez da ezer itzaron behar. Hau, deitu inbida da eta hasi behar da martxan. Alik eta harinen, berez hauteskundeak oso gertu deko guzelako, eta honek, 3 hile gutxi gora bera, bakarri funtzionako dauelako. Berez, hauteskundeetan sartzen baldin bagara martxorako, eta oraindik deitzeko baldin bagaude, urtarrilean martxan hasite, oso bizi laburre, baina hau konbokatzeko ez da hau itzaron behar. Hau da, behin, 23ko akordioa publikatzen danien estatuko aldizkari ofizialean, edo Euskal Herriko aldizkari ofizialean, 2 dagoz errekurtsoa ipinteko, inpugnatzeko aldundiak, hau da, batzar nagusiek 23an hartutako erabaki hori. Nork inpugnau dezake? Estatuko abokatuak soilik inpugnau dezake azaroaren 23an hartutako akordio hura. Eta horretarako esan bezala, 2 dekoz argitaratzen danetik. Prozedura juridiko honek luzatuko zan, eta alan bazan, igual 3 edo 4 urte iraungu zuen prozedura juridiko honek.
3-4 urte hauetan, Usansolok 5.000 gainditzen eta pasatzen dauz. Beraz, izango litzateke luzatzea atzera bueltarik ez dekon kontu bat, eta uste dut inori ez dozkula merezi itxarotea, prozeduratan sartzea, diru publikoa gastatzea argi dagoenean, guk ez dugula gure foru araua inkunplintzen edo ez dugu zala betetzen bertan agertzen direzen baldintza guztiek. Dandanak betetzen duguz, inkluso ausartuko naz esaten, estatu mailako legea ere betetzen dugula, 5.000eko biztanlego kopuru hori egoalako ipinite udalerri berri baten jasangarritasun ekonomikoa bermatze aldera, eta Usansolok bermatuta deko soberan. Honek zertan eragin aldozku Usansolon? Hau holan bada, eta prozedura juridikoa zabaltzen bada, inpugnazioa dagoelako, gertatu lehiere registroan gelditzea. Eta gu orain, Madrilera bota dugun 113. Udalerria garen registratze hori, gelditzea. Zer ekarriko zauen? Errolda barik kudeatzearen beharra. Hau da, esan bezala, batzorde honek kudeatu behar da Usansolo, baina egoera bi hauek edo bata edo bestea edo biak batera emanezkero, gu kudeatuko geunke errolda barik. Eta horrek zer suposatzen dau kudeaketa batzorderako? Diru laguntzak ezin izango genituela eskatu, eta hauteskundeetara bai ezin izango ginela aurkeztu. Erroldarik ez genukalako. Halan bada, kudeaketa batzorde honek funtzioan egon beharko zan ebazpena izan arte. Hau da, baina zenolako egoeratan funtzionatuko dugu? Egoera honetan, benetan zentzua dekola egoera honetan funtzionatzea, eski itxasoko laguni pasatakoan iguala izitea, 4 urtez, egoera eskasean kudeatzen udalerri bat, jakin dakigunean 4 urte barru izingo ginela, ez deko inolako zentzurik. Beraz, 3. eszenatokia izingo litzatekea erregistroan aurrera egitea eta errekurtsorik ez ipintzea, eta orduan jarraitu beharreko prozedura, foru arauak aipatzen dioan prozedura, segitza aurrera. Hau da, kudeaketa batzordea eratzea, hurrengo udal hauteskundeetan alderdiek etortzea, eta eurek hartzea Usansoloko udalerriaren kudeaketa. Eta zintzotasun guztiagaz, ez dut uste inpugnaziorik egongo danik, ez da errekurtsorik, zentzurik ez dekolako.